Kaixo, egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu aldagai estatistiko bidimentzionala eta erabiltzen diren taulak hauek adierazteko. Aldagai estatistiko bidimentzionala da bi ezaugarri aztertzen dituen aldagai bat. Bai? Ikusten duzute, aldagaia izango da isa eta i izkiz osatutako bikote bat. Bai? Eta bakoitza da aldagai estatistiko dimentsio bakarra. Adibide batekin ikusiko dugu. Adibidez, etxedorre batean jakin nahi dugu etxe bakoitzean bizi den pertsona kopurua eta etxe horretan dituzten ibilgailu kopurua. Definituko dugu aldagai estatistiko dimentsio bakar bat isa deitutakoa, hau da pertsona kopurua etxean. Eta i aldagai estatistiko beste dimentsio bakarrekoa, i deitutakoa, ibilgailu kopurua etxe horretan. Bai? Orduan hemen izango ditugu bikoteak. Bai? Nun bikote bakoitza izango da etxe bat. Bai? Adibidez, daukagu bi bikotea, bat, bi bat. Zer esan nahi du bi? Etxe batean bi pertsona daudela bi ibilgailuekin. Etxe bat daukatenak pertsona bat eta ibilgailu bat. Bai? Bi pertsonek tako etxe bat ibilgailu batekin. Bai? Beste etxe bat hemen bezala pertsona bat bizi dena ibilgailu batekin. Eta horrela nahi ditugunak zerrenda osatu arte, bai? Segun zenbat dauden etxe bizitza horretan, bale? Orduan, bikote hauek antolatuko dugu sarrerabiko taula baten bitartez, bai? Erabiltzen dira datuak antolatzeko. Ikusten duzute, lerro batean izango dugu aldagai dimentsio bakar bat eta bestean beste aldagai dimentsio bakarra. Orduan hemen, ikusten duzute, jarri dugula bat, bi, hiru, lau, da pertsona bat, bi, hiru edo lau pertsonatako etxea. Eta hemen, bat, bi, hiru adibidez, ibilgailu bat, bi ibilgailu eta hiru ibilgailu. Eta gero, lerroa eta zutabea elkartzen den lekuan, sartuko ditugu, adibidez, etxe bat, pertsona bat, eta ibilgailu bat dituzten etxe kopurua. Kasu horretan jartzen du 7. Zerrenda horretan izan beharko genuke bateko 7 bikote. Bai? Eta horrela esatuko genuke guztiak. Bai? Ez du segitzen, baina hau da adibide bat. Ikusten dezute, hemen jartzen dugu 10, 11, 16, ikusten dezute adibidez, M8, eta guztira azkenean jartzen da, ebatura egiteko, 7 eta 10, 27, 28, 44, 2 eta 6, 8 eta 7, 15, 1 eta 5, 6. Bai? Orduan, 7 eta 0 eta 0, 7, 10 eta 2, 12, 11 eta 6, 17, 18, 6 eta 16 eta 7, 23 eta 5, 28 guztira, bai? Eta gero batzen dira guztiak, 40 lau, 15, 49 gehi bost, 65. Eman behar du berdina, hemen 7 gehi 12, 19 barkatu gehi 18, 37, gehi 28, 65. Adibidez, 18 etxek dituzte 3 pertsona. Zenbaki honek esaten du, 18 etxek daukatela 3 pertsona, aldagai honen arabera. Bai? 15 etxetan dituzte 2 ibilgailu, adibidez hemen, bai? 15 etxetan guztira daukate 2 ibilgailu, bai? Idelako ibilgailu kopurua. 7 etxek dituzte 4 pertsona eta 2 ibilgailu. 4 pertsona eta 2 ibilgailu, hau da hemen, elkartzen den lekuan, daude 7, hau da kopurua, 7 maiztasuna, bai? Eta adibidez, 65 etxe daude etxe dorrean, zenbaki honek esaten dugu. Horrela antolatzen dira
aldagai estadistiko bidimentsionalak, problemetan, bale? Eta beste taulak izan daitezke baztermaiztasunen taula edo taula marginalak deitutakoak, bai? Kasu honetan bakarrik altu behar dugu, aztertzen da bere aldetik bakarrik aldagai estadistiko dimentsio bakar bat, bai? Kasu honetan isa, pertsona kopurua, etxeko, bai? Uste zute, aztertzen da bakarrik isa aldagai estadistiko dimentsio. Eta gero bai jartzen dela maiztasuna, guztira dagoen maiztasuna, aldagai estadistiko ni dagokiona. Adibidez, aurreko adibidearekin jarraituz, jarriko genuke lerro guzti hau, bai, bat, bi, hiru, lau eta guztira, eta beko lerroa guztira jartzen duena. Batekin 7 daude guztira. 2 pertsonekin 12 etxe. 3 pertsonekin 18 etxe, ikuste zute. 4 pertsonekin 28 etxe, bai? Eta guztira 75. Bai? Beste baztermaiztasun taula edo taula marginala izango litzateke ibilgailu kopurua etxeko adierazten duen aldagai dimentsio bakarrarekin. Kasu ikusten dezute, jartzen dugula i bat, bi eta hiru, i bat, bi eta hiru eta guztira, bai? Eta gero jartzen dugu guztira zenbat dauden ibilgailu kopuru hauekin, bai? Jarriko denuke zutabe hau. Bai zutabe hau eta bai zutabe hau. Hau da, ibilgailu batekin 44, maiztasuna da 44 etxe, 2 ibilgailuekin 15 etxe, 3 ibilgailuekin 6 etxe. Bai? Eta guztira ikuste zute, 44, 49, 75 daude guztira. Bale? Eta gero egon daitek ere bai, maiztasun baldintzatuen taulak. Hau da, aldagai estadistiko dimentsio bakarrari baldintza bat ezartzen zaio, eta aztertzen da beste aldagai estadistiko dimentsio bakarra. Kasu honetan, adibidez, daukagu adibide bat hemen, 80 pertsonei galdetu zaie bere ilearen kolorea eta begien kolorea. Ilearen kolorea izango da isa eta begien kolorea izango da i. Ilearen kolorea izan daiteke beltza, gaztaina kolorea, gorria, horia adibidez, eta begien kolorea urdina, berdea, marroia eta beltza. Gero jartzen dugu guztira eta guztira. Eta, hemen ikusten dezute adibidez, hau da sarrera biko taula bat, eta orduan antolatzen dugu. Adibidez, ikusten zute, ilea beltza duena eta begiak urdinekoak daude 2, adibidez. Edo adibidez, marroia dutena begiak eta ilea gorria 6 pertsona. Eta horrela osatzen da taula guztia, ikusten dezute, bai? Orduan, guk jartzen badugu i baldintzatu isa berdin beltza, esan nahi du, ile beltzekoak aztertu behar dugula. Eta horren arabera jarriko ditugu begi kolorekoak, bai? Kasu honetan, ilea beltza dutenak dira zutabe honetakoak. Hau da, jarriko dugu, ilea beltza dutenak izango lirateke hori da, zutabe hauetakoak hori da. Orduan, hemen jarriko dugu, zutabe hau, jarriko dugu, hemen. Bai, hau da, begia urdina dutena ilea beltza 2 pertsona. Bai? Ilea beltza eta begiak berdeak 3 pertsona. Ilea beltza eta begiak marroiak, hemen marroiak 15 pertsona. Zutabe hau jarriko genuke hemen. Ilea beltza eta begi beltzak 14 pertsona, guztira 34. Ikusten zute jarri dugula zutabe hau. Aztertzen ari garelako, bai, jarri dugulako baldintza ilea beltza izatea. Bale? Alrebes egin dezakegu ere bai, isa baldintzatu i. Adibidez, baldintza da
begia berdea izatea, bai? Orduan, begiak berdea izatea, hartu beharko genuke lerro hau. Bai? Eta jarriko genuke hemen, 3, 8, 3, 7, 21, 3, 8, 3, 7, 21. Hau da, ikusten dezute, begiak berdeak izanik, beltzak dituzte 3 pertsona. Ilea beltza, bai. Begia berdea, ilea gaztaina kolorekoak, 8 pertsona. Begiak berdeak izanik, ilea gorria, 3. Begiak berdeak izanik, ilea horia 7, eta horrela guztira ditugu 21. Bale? Bueno, hau da, aldagai estadistiko dimentsionala eta taulei buruz jakin behar dezutena.